Bideo honetan, poligono erregularren elementuak, perimetroa eta azalera aurkeztuko dizkizuegu. Elementuekin hasiko gara. Zer da poligono erregularra? Alde guztiak eta angelu guztiak berdinak dituen poligonoa da. Aldea da poligonoa osatzen duten segmentuetako bakoitza. Angeluak dira, puntu batean elkartzen diren bi zuzenerdik eratzen dituzten espazioak. Erpinak bi aldeek bat egiten duten puntuak dira. Apotema, aldearekiko elkarzuta den eta poligonoaren zentroraino doan zuzenkia da. Perimetroa alde guztien luzeren batura da. Hauxe da bere formula. Aldea, bider, alde kopurua. Kasu honetan, aldearen neurria 2 zentimetrokoa da. Eta hexagono bat denez, 6 alde ditu. Beraz, 2 bider 6, 12 zentimetro da irudi honen perimetroa. Azalera gainazal baten neurria da. Edozein poligono erregularraren azalera kalkulatu nahi badugu, hauxe da formula. Perimetroa bider apotema zati 2. Apotemaren neurria 1,3 izango balitz, horrela geldituko zitzaigun. 12 zentimetro bider 1,3 zati 2 berdin 7,8 zentimetro kuadro.